Miribilla auzoan gaude, Bilboko Miribilla auzoan, eta hemen, hemen bazegoen tranbia aereo bat, ateratzen zauena bertako minerala, Mina del Morroko minerala, eta eramanten zauen tranbia aeroen bidez ustiatzen zen minerala Irala auzoan zeuden garbitegi gunetara. Guzti hau martxan egon zen pasadan mendeko lehenengo urteetan, gutxi gora bera 1910-etik 1930 inguru horretan.